Karmengo Ama ikastetxeak haren elikadura berritu du menu osasungarri eta dastagarrien bitartez. Amorebieta Etxanoko ikastegiak apustu garbia egin du elikaduraren alde, eta horretarako haren jantoki zerbitzua berdiseinatu du. Dagoeneko instalazio eraberrituak eta elikadura programa berria ditu. Gailu modernoak sukaldean eta zerbitzu profesionala menuaren diseinurako. Karmengo Ama ikastetxeak guztiz berritu du jantoki zerbitzua, baina menua ikasleentzat dastagarria eta atsegina izan behar dela ahaztu gabe. Platerrak osasungarriak eta elikagarriak dira, beharrezkoak neska mutilen ongizate fisiko eta mentalerako. Horrela, ikastetxeak proposamen berriak eskaini ditu jaten gozatu filosofia bultzatuz. Gainera, kalitatezko eta tokiko produktuen aldeko apustua egin du. Ikasleak kontzientziatuz herrialdearen kultura gastronomikoaren garrantziaz. Etxeko postreak, bakailaoa pilpilean, legatza saltza urlegian. Ahaztu barik gainera menua ikastetxean bertan prestatzen dela. Ikastetxeak bere biziko garrantzia eman dio adinen araberako elikadura prozesuaren pertsonalizazioari. Arreta berezia jarri dio ere estarriko trabamendu arriskuei, intolerantziei. Aurten tentu handiz prestatu ditu garbitasun eta segurtasun neurriak. Manparak, distantziak, aireztapena, bazkaltzeko txandak. Horrela, jantokian arreta pertsonalizatua funtsezkoa da. Jantoki zerbitzua, zerbitzu osagarri bat da. Ez du esan nahi horrek garrantzi gutxiago dekonik. Nik uste dut alderantziz, ez da, era naturalean gure hezkuntza proiektako ardatzak diren beste hainbat gauza lantzeko aukera ematen dozkuela. Adibidez, elkarbizitza bera, sortzen den elkarbizitza bera, baina baita elikadura osasuntsua, hondakinen kudeaketa, kontsumo arduratsua baita ere. Arretan dia pinten dautzagu, bai elikadurari berariz da, produktuak, egiteko erak, jantokia bera bertan ikastetxean kudeatzen da, zuzendaritzak arretan dia pinten dautza oneri. Baina badinot ez da bakarrik elikadura prozesu hori, ez da inguruan landu alditugun beste hainbat kompetentzi eta pertsonagintzan aritzeko aukera hau. Horrek guztia Karmengo Ama ikastetxearen elikadura programa osoa, osasungarria, elikagarria eta kalitatezkoa izatea daka.